Elkartasunaren uholdearen zaizegoen sehaska eta orain pozik dago erantzun paregabea izan baitu. Milaka lagunek bat egin dute bere deiarekin. Euskararengatik eta euskara laguntzera. Algo hay que hacer por entendernos. Beharra handia. Herritarren ondoan kolore guzietako hautetsiak, lehenaldiko Lapurdiko diputatu bat, Silvian Alo sozialista, euskararen aldeko legea eskatu diote. Akitaniako gobernuak hitzeman du Miagitzen eraikiko den lizeo berria lagunduko duela. 1.200.000 euroko diru laguntza ekartzen du Akitania. Eta ekainean 6,5 milioi euro gehiago bozkatuko ditu Akitaniak sehaskaren lizeo berria laguntzeko. Gipuzkoako aldundiak ere 600.000 euro eman dizkio sehaskari eta Eusko Jaurlaritzak bertze 400.000 iparraldeko euskararen erakunde publikoari. Gasteizek elkarlanerako konpromisua berretsi du. Behin eta berriro esan dugu ez dugula uko egingo hemengo egoerari eta hemengo euskaldunei. Euskaldunen artean eginen dugu euskararen geroa. Eta hor dakidanez euskal zale den jaurlaritza bat dugu, beraz gure artean konponduko erko dugu gauza hori. 30. herri urrats bukatu da, orain Bizkaiko euskal zaleak hartuko dute lekukoa, ibilaldia, maiatzaren 26an ospatuko baita Portugaletan.